beste garaipen bat laboralkuntzarentzat, zorionak, zen muz junta gaurko guna. Eskerrik asko, genekin ez, zeon, Kopa Espainiakin koinzitzezunez eta ikusitazion partizipazioa eta karretera hauek ez, oso pestosok direla karretera istukta, eskapada jatzeko aukera hondik zeudela ez, eta nik usteet ekipo hau ondo ibiliala hasieratiken, momentu txiki baten indeu, faio txiki bat, juntza egula eskapada bat, baina zeitun erreakzionatu deu, talde kiston lan hain du, eta hemen azkenek gero bai Xabi Berasategitanik sartu behia korte honen, helmuga jatuana, eta gero egia esan azkeneko igoeran oso ondo aurkitu naiz ez, Xabikor kiston lan hain du ez, bai aurretik metro batzuk intzigoazten bi txerrindulari garrapatzeko, eta gero azkeneko metrotan ondo aurkitu naiz, indartxu ikusi naiz, eta nire distantzia ikusetenen ja join dut ez, eta taldeantzat garaipen ezin hobea ez. Araban egonda ere, malda pila bat, hau ez da Arabako lautada, gogorra izan da. Bai, ez honola aldapa luzeik ez, baina deskansatzeko terreno gutxi ez. Repetxo kilometroa, 500 kilometroko repetxo asko zeuden, gaina karreterak de oso salto handiko karreterak die ez, eta inoiz, nahiz eta erruberan jun, etzea komodo juten ez. Eta esan dizutena horreatik antzan eskapadatako karrera oso ona, eta nik uste taldeak alde hortatik irakurketa oso nahi indula ez. Bihar loinaz, etxeko karrera batze bakoitza ezagutzezu ia, ez espero dezu? Bai, hoi da, bihar taldeantzat karrera garrantzitsua da ez, Espainiko kalendarioko karrera bat. Gaina, joan dela 2 urte bertan irabazi nun eta garaipena defendatzet, osake, gaurko garaipenakin oso motiauta eta berriz taldeek lan hon bat iteun, eta inekino, Xabikino edozeinekin berriz disputatzeko karrera eta beste garaipen bat lortzen dugu. Eskerrik asko nahi, zorionak. Hoi da, eskerrik asko zuei.